Proek txertoa jarri ahalko dutela ekainaren 15-etik aurrera. Adintarte horretakoek Pfizer txertoa hartu ahalko dute. Osteratuei dagokienez, intzientzia tasa 70-etik 110-era handitu da iparraldean. Aste bateko epean ala Pirinio Atlantikoetako prefeturak kontrolak indartuko dituela iragarri du. Eta izurriaren bueltako gaiak alde batera utziko ditugu, nazioarteko gaiei heltzeko izan ere gaur goizean iritsi da albistea. Jas Atit alderdiko Yair Lapidek Israelgo presidente Reuven Rivlini jakinarazi dio koalizio gobernu bat osatuko duela. Lapidek negoziazioak amaitzeko ordu erdi inguru falta zela lortu du indar politikoen arteko adostasuna, eta horixe hizpide Mikel Aiestaran kazetaria izan dugu goizeko magazinean. Kargotik kenduko lukeen hori aldaketarako gobernu bat osatzea espero dute, baina kontuz, hau lehen urratsa besterik ez da, oraindik gutxienez 10-12 egun falta dira, eta parlamentuak babestu egin behar du akordio hau, eta azken urte hauetan Israelen garbi gelditu den bezala, azken une arte ez dago ezer garbi, eta une honetan ere, bai badakit hor akordioa sinatuta dagoela, baina kontuz, eta ikusi egin behar gertatzen den parlamentuan, beraz, momentuz bai, akordiorik bai, historikoa gainera, islamistak sartu direlako, lehen aldiz alderdi arabiar batek sinatu du horrelako akordio bat, baina ikusi egin behar gertatzen den. Netanyahu kargutik kenduko luken akordio bat adostu dute oposizioko alderdiek hitz egindakoaren arabera. Politikariek lehen ministro kargua txandakatuko lukete gobernuaren lehen 2 urteetan, Yaminako lider Bennetentzat izango litzateke karguan, eta ondorengo bietan Jas Atit alderdiko Lapidentzat. Guztiak Netanyahuren kontra. Hala definitu liteke, Yair Lapid zentristak Netanyahuren 12 urteko agintaldiari amaiera emateko lortu duen akordioa. Aldez aurretik, akordio berean bildu ahal izan zituen laboristak eta ultraeskuindarrak. Orain, gobernu alternatiboa osatzeko falta zitzaizkion botoak eskuratu ditu Ram alderdi arabiarraren eskutik. Mansur Abbas, Ram alderdiko buruak adierazi du batasun gobernu bat osatzeko akordioa sinatu duela Lapidekin. Arabiarren eskakizunen artean dago, Israelgo herritartasuna duten arabiarrei eraikuntza lanak egitea debekatzen dien 2018ko lege bat, bertan bera uztean, izan ere, Israelen bizi diren arabiarrek ez dituzte, juduek dituzten eskubide berberak hainbat arlotan. Azken hauteskundetara arte, zerrenda arabiar bateratuan parte hartzen zuen Ram alderdiak, beste alderdi palestinar batzuekin batera, baina oraingoan banaka aurkeztu eta alderdi israeldarrekin akordioak lortzeko jokoan sartzearen aldeko apostua egin zuten. Ultraeskuindarrak, erregiozaleak, laikoak, laboristak, ezkertiarrak eta arabiar kontserbadoreak izango ditu beraz atzean, Israelgo Yair Lapiden gobernu berriak bai babesa emateko, baina baita egiten duena gertutik jarraitzeko ere. Ikustekoa izango da, hasiera batean Bennett ultranazionalista juduak, eta ondoren Lapidek 2 urtez zuzenduko duten aldaketaren gobernu hau gai izango ote den orekari eutsi, eta behingoz legealdi oso bat iraungo duen gobernu bat mantentzeko. Gurera bueltan abuztuaren batetik espetxetan osasun zerbitzua eskainiko du Nafarroak. Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak eta Mikel Iceta, Espainiako gobernuko lurralde politika eta funtzio publikoko ministroak eskumenaren transferentziari buruzko akordioa izenpetu berri dute. Nafarroak espetxetako osasunaren kudeaketaren eskumena hartu du. Espainiar gobernuak eta foru erkidegoko exekutiboek duela 2 hamarkada ez dutela sinatzen eskumen aldaketarik, eta espetxetako osasungintza abuztuaren batetik aurrera kudeatuko du Nafarroak. Foru erkidegoan dauden presoek osasun zerbitzuen erabiltzaile gisa dituzten eskubideak, osasun balibideen eskuragarritasuna, espetxeetako osasun prestazioen kalitatea eta sarbideko ekitatea bermatzea du helburu hitzarmenak. Maria Txibite presidenteak 2 exekutiboen arteko sintonia ona gogora aipatu du zerbitzu publikoen berme gisa. Akordioaren arabera, estatu mailako espetxe osasunaren urteko kostua osotara 131 milioi eurokoa da,
eta horietatik Nafarroak 1,6 deskontatuko du estatuari egingo dion ekarpen ekonomikoan. Nafarroak bere gain hartuko ditu orain arte espetxe erakundetako plantillan zeuden 10 langileen gastuak. Nafarroako presidenteak estatuarekiko leialtasuna azpimarratu du, eta hori oinarri izanik autogobernuan aurrera egiteko konpromisoa hartu du. El autogobierno lo entendemos como compromiso para la mejora de los servicios públicos y como herramienta para la prosperidad, desde el respeto al conjunto del país y de una perspectiva de lealtad, de solidaridad y de cohesión. Mikel Iceta ministroak aldiz, txalotu du eskumen trukaketaren bileran parlamentuko alderdiek bat egin izana sinatu berri den akordioarekin, eta urte amaiera baino lehenagorako iragarri du trafiko eskumenaren esku aldatzea. El proceso de profundización en el autogobierno, de mejoramiento del fuero, ha de continuar. Uno, efectivamente, es el tráfico, la seguridad vial. Gainera beste eskumen trukaketa bat aztertzen ari dira, estatua eta Nafarroaren artean, oinarrizko errentarena hain zuzen ere. Bestaldetik, Iruñeko herritarren segurtasuneko zinegotziaren dimisioa eskatu du Euskal Herria Bilduk. Urrian Navarra Sumako ordezkaria den Javier Labiaruk isuna ordaindu gabe erretiratu zuen gaizki aparkatzagatik Garabiak erretiratutako bere autoa. Javier Labairuren dimisioa eskatu du Euskal Herria Bilduk era irregularrean Garabia ordaintzea ekiditeagatik. Iruñeko udaleko Navarra Sumako segurtasun zinegotziak eta arloko zuzendariak kargoa utzi behar dutela iritzi du koalizioak Garabia zerbitzua ez ordaintzeko txostenean dauden irregulartasunak direla eta 2008ko urrian Javier Labairuri zerbitzutik kanpo eta arloan lan egiten ez duen udaltzain batek eskuz idatzitako orrialde baten bidez beharrezko isuna eta Garabia ordaindu gabe autoa kentzea albidetu ziola salatu dute gaurkoan Joseba Sironek eta Endik Alonsok. Argi eta garbi daukagu delitu bat egon dela, infrakzio bat egon dela. Eredua izan behar zuena ez du bete ark eskatzen duena, hau da ez du ordaindu. Espediente guztia erabat ezoikoa da, ezin dugu jakin noiz nola heldu den txosten hau. Alonsok azaldu du Labairu zinegotziak aparkatzeko aukera ematen dion txartel bat duen arren, hau ez zegoela behar bezala agerian, eta beraz Garabia deitu zuten udaltzainek ibilgailua kentzeko eta zehaztapen espedientea ireki zuten. Hala eta guztiz ere zinegotzia udaltzain batek lagunduta agertu zen gordailuan eta autoa erretiratu zuen Garabia eta isuna ordaindu gabe Alonsok azaldu duenez. Euskal Herria Bilduk salatu ditu gainera auzia azaltzen den txostena jasotzeko zailtasunak, izan ere 3 eskatu behar izan dute. Izkutatu digute eskatutako informazio guztia, bazekitelako zer aurkitu behar genuen. Hori guztia dela eta Euskal Herria Bilduk dimisioa eskatu du, edo Enrique Maia alkateak herritarren segurtasunerako zinegotzia kargutik kentzeko, ustezko tratu mesedegarri bat egon delako. Enrique Maiak jokabide hori babestuko balu, orduan EH Bildutik beste bide batzu jorratuko genituzke. Orain momentu honetan espero duguna da besterik gabe zinegotziaren berehalako dimisioa. Udal gobernutik Navarra Sumak erridikulatzat jo du Euskal Herria Bilduren salaketa. Goiz honetan aldiz, EAJak EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosik adierazpen bat izenpetu dute legebiltzarrean, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak Irunen euskararen aurka emandako epaia gaitzesteko. EAeko Justizia Auzitegi Nagusiko 3. atalak Irungo udaltzaingoaren zerbitzurako 12 lanpostuetarako ezarri ziren hizkuntza eskakizunei buruz emaniko epaiak kezka eta egoneza sortu ditu legebiltzarrean. Auzitegi Nagusiak baliogabetu egin zuen Irungo udaltzaingoa izateko euskara jakin beharra. Izan ere uste du profil diskriminatzaileak direla euskaraz hitz egiten ez dutenekiko. Hori hala legebiltzarrean ordezkaritza duten EH Bildu, Elkarrekin Podemosiu eta EAJ talde parlamentarioek bat egin dute EAeko herri erakunde guztiek euskara normalizatzeko egiten ari diren lan eskergarekin. Euskarak herritarren egunerokoan dagokion lekua har dezan eta herritar guztiek hizkuntza eskubideak bermatuta izan ditzaten. Hori helburu hartuta Irungo udalari babes osoa eskaini diote. EAeko herri administrazio orok lanpostu publikoen hizkuntza eskakizunak eta derrigortasunak ezartzeko duen legezko zilegitasuna eta eskumena aitortzen dizkiogu. Herritarren hizkuntza eskubideak erdigunean jarrita.
Gaineratu dute azkenia 25 urteotan indarrean egon den Euskal Autonomia Elkarteko herri administrazioetan euskararen erabilera normalizatzeko prozesua arautzen duen apirilaren 15-ko 86/1997 dekretua giltzarri izan dela sektore publikoan euskararen normalizazioa sustatzeko eta herri langileen hizkuntza gaitasuna nabarmen aurrera egiteko. Kezka eragin digu Auzitegi Nagusiaren epaiak kolokan jarri dezakelako azken hamarkadetan EAek sektore publikoan euskararen normalizazioan aurrera egiteko izan dugun marko juridikoa eredugarria eta babes handikoa euskal gizartean. Testuinguru honetan Irungo udaltzaingo lanpostuen hizkuntza eskakizunei buruzko adierazpena sinatu dute 3 legebiltzarkideek. Ekonomia arloko gaiei helduta zerga sistema iraultzeko unea da lelopean ekitaldia egin duela sindikatuak Bilboko Arriaga antzokiaren alboan, fiskalitatearen inguruko kanpainaren baitan, eta bertan Mitxel Lakuntza delako idazkari nagusiak ziurtatu du. Erreforma fiskala inoiz baino beharrezkoagoa dela krisiak desberdintasunak eta behar sozialak areagotu dituelako. Atzokoan berriz, SOS Aiaraldea zioen pankartaen atzean eta larrialdiko laguntza eskatzeko mezuaren siglak erabiliz, Aiaraldeako eskualdea pairatzen ari den egoera sozioekonomiko kezkagarria zobartarazi zuten milaka lagunek, beste behin Laudion egindako protesta jendetsuan. Xabi Alvarado, aiaraldea.euseko kazetaria izan dagakoak saioan, eta gertatzen Dabienarekiko erakundek duten jarrera zaritu da. Tubacexeko kasuari lotuta, hori Tubacexeko langilek beraiek aipatu egiten dute, Eusko Jaurlaritzak izandako erantzunarekin, kasu batzuten langile askorentzako Eusko Jaurlaritzak izandako jarrera edo sok bat izan da. Langilek eurek errepikatzen dute parlamentuan Urkulluk esandako hitzak, hitzez hitz direla zuzendaritzak, edo Tubacexeko zuzendaritzak sindikatuekin izandako bileretan emandako argudioak. Eta horri gehitu egiten baldin badiogu, tiketetan eta asko zabaldu egin diren irudietan, ertzaintzak egindako kargak edo parlamentuaren aurrean izandako jarrera eta bar, nolabait bai nabaritu egiten dela alde batetik Eusko Jaurlaritzaren partetik Tubacexi dagokionez nolabait askoz gehiago espero ziteke. Arabatik Gipuzkoara kamioilariek auzitara jotzea erabaki dute Gipuzkoako Foru Aldundiak legez kanpoko obratutakoa itzul diezaien eskatzeko. 3 garraiolari autonomoen sindikatuak salaketa jarri du Aldundiaren eta lurraldeko errepide azpiegituren kudeatzaile den Bidegi agentziaren aurka N-batean eta A15ean kamioientzako bidesariak oraindik hor daudelako, epaitegiek orain arte kaleratu dituzten ebazpenei muzin eginez. 3 salatu du Aldundiak ez duela berme juridikorik hori egiteko. Eta Nafarroara bueltan Volkswagen enpresak sindikatuei esan die, datorren astean 2 egun itxiko dituela, ateak eta hurrengoan beste 2 kide faltagatik. Josu Ganuzak azalduko digu jarraian. Volkswagenen Landabengo planta itxiko dute 4 egunez. Aurreko 2 aldietan bezala mikrochip erdieroaleen faltarengatik izango da ekoizpenaren etenaldia. Volkswagenek Nafarroan duen lantegia ekainaren 10ean, 11ean, 17ean eta 18ean etena izango du zuzendaritzak sindikatuei asteazken honetan jakinarazi dienez, txipen hornikuntza krisi globalaren ondorioz. Enpresak eta langileek egoerak kezkatzekoa dela adierazi dute Polo berriaren salmenta hastekoa delako. 2020 urtearen amaieratik automobilgintzari eragiten dion erdieroaleen eskasia, ekoizpen kateen erritmoa markatzen ari da, eta egoeraren eredu da Nafarroako Volkswagenen planta. Erdieroaleak entregatzeko krisi txiki bat argudiatu du UGT sindikatuak eta azaldu du itxiera egunak luzatzea, eragin duela horrek, egoerarengatik aurrikusten baitzuten patronalak eta sindikatuek egun bakarreko itxiera. UGT-tik egoera zaila ikusten dute izan ere ekaina hilabete zail bat da, ekoizpen eta salmentetan eragin handiena duenetarikoa delako.
Uztaian eta Abuztuan oporraldia dute lantegian, eta ere kontsumitzaileek eta ekoizpena 50%ra murriztuko dute landabenen. Langileen bozeramaileek bideragarritasuna bermatzeko oinarritzat salmenten plangintza kokatu dute. Ekonomia arloko gaiekin bukatzeko bada beste gai bat, egun bat lagun bildu dira Bart, Baionako suprefeturaren parean, nekazaritza politika bateratua izeneko diru laguntzaren bidezko banaketa aldarrikatzeko. Izan ere, Frantziako laborantza ministerioak banatzen ditu laguntza horiek, baina laborariek uste dute modu bidegabean banatzen direla, jarraian ekimenaren irudiak. Il les ramène aussi. Bestaldetik, estatu frantsesean dauden euskal presoen egoerari buruz mintzatu da Santiana Casenaut letradua naiz edabidean. Epaiek harturiko erabaki batzuk goraipatzen baditu ere fiskaltza antiterroristaren jarrerak okerrera egin duela salatu du. Euskaldunen kontra inoiz erabili ez diren dispositiboak erabiltzen hasi direla gaineratu du letraduak. Zaintza judiziala bezala. Gainera torturaren kontrako borrokan atzeraposoa eman dela adierazi du. Kataluniara jauzi egin da Europako Justiziak immunitatea itzuli die Puigdemont, Ponsatí eta Comin eurodiputatuei behin betiko erabakiaren zain Europar Batasuneko estatukideetan mugitu ahalko dira. Atxilotzeko arriskurik gabe noski Leire Regadas. Carles Puigdemont, Generalitateko erbesteko presidente eta Junts alderdiko eurodiputatuak eta Toni Comín eta Clara Ponsatí kontseilari erbesteratuek agerraldia egin dute gaur Europako Parlamentuko erabakia ospatzeko. Immunitatea dute berriro eurodiputatu gisa. Behin-behineko kautelazko neurria den arren, 3 eurodiputatuek uste dute euren argudioak arrazoizkoak direla ebatzi duela auzitegiak. El que diem és que el tribunal ahir entén que l'argument de la persecució política és digne de ser estudiat, que mereix ser estudiat, que té prou raonabilitat com per ser considerat. Atzerriratutako politikariek aitortu dutenez, naiz eta aldi baterako erabakia izan, aurrekari garrantzitsua da. Europako auzitegiak eurodiputatu batzuei eskubideak itzultzen dizkien lehen aldia delako, Eurokamararen erabaki baten ostean. Ponsantik gogorarazi du beraien eskubideak estatukide guztietan berreskuratu dituztela horrela, Espainiar estatuan izan ezik. Hala ere, espetxeratuak izateko aukerarik ez dutela izango ospatu du. Això, evidentment, ens dona una tranquil·litat i ens facilita la nostra feina. Puigdemontek azpimarratu du Espainiar estatuari arauak betearazteko eskaria egin behar diola Europar Batasunak, eta momentu hori heltzen ari dela, eta Europako auzitegiak ebasten duela, erabaki politikoa ez dela izango azpimarratu du. Nosotros siempre damos por descontado que podemos confiar en la justicia europea y puede fallar en contra nuestra, pero sabremos que su decisión no va a ser marcada por la interferencia política. Agerraldian zehar beste gai batzuk mahai gaineratu dira. Besteak beste Pedro Sánchezen gobernuak Espainiako zigor kodearen sedizio delitua erreformatzeko egindako proposamena. 3 eurodiputatuek uste dute irtenbide partziala dela eta Cominek azpimarratu du irtenbidea amnistia dela. Puigdemontek gaineratu du Sánchez propaganda egiten ari dela. Eta efemeride bati helduko diogu jarraian, gaurkoan Gladys del Estal ekarri behar baitugu gogora. 1979ko ekainaren 3an, Tuteran guardia zibil batek hil zuen ekintzaile ekologista energia nuklearraren aurkako ekitaldi batean. 52 urte bete ditu gaur gertakari horrek. Gaurko egunean 52 urte igaro dira Gladys del Estal ekintzaile ekologista zentro nuklearraren aurkako manifestazio batean hil zutenetik. 1979ko ekainaren 3an Amerikako Estatu Batuetako Harrisburgeko istripuaren ondoren energia nuklearraren aurkako nazioarteko jardunaldia deitu zuten. Euskal Herrian mobilizaziorako aukeratutako tokia Tutera izan zen, jaia eta aldarrikapena uztartzeko asmoz.
Tutera aukeratzearen arrazoia teknologia nuklearraren arrisku militarra ere ikustaraztea izan zen, bardeetako bombardaketak ere salatzeko. 7.000 pertsona inguru elkartu ziren hitzaldi, jota, aldarrikapen eta jai giroan Tuterako kaleetan. Bazkalostean ordea festa amaitu eta polizia bortizki sartu zen modu baketsuan egiten ari ziren nukleoaren aurkako ekitaldian. Pasabideak moztu zituzten eta abisurik eman gabe errepida zaintzan ari zen Guardia Zibila kolpeka hasi zen. Une horretan tiro bat eman zion buruan Gladys del Estal ekologista donostiarrari. Ambulatoriora eraman zuten erako hil egin zen agenteek lurrean odolusten utzi baitzuten inori laguntza ematen utzi gabe. Guardia Zibila 1991 abenduaren 14an epaitu zuten Iruñean, irregulartasunez betetako prozesu batean, eta urte eta erdiko kartzela zigorra ezarri zioten, naiz eta ez zuen bete. Gladys del Estaleko 23 urte zituen hil zutenean, Donostiako Egia auzoan bizi zen, enpresa txiki bateko informatika programatzailea zen eta kimikako ikasketekin uztartzen zuen bere lana. Egiako ekologista taldeko eta EAEko batzorde antinuklearreteko kidea zen. Jarduera ekologista ugariren antolakuntzan parte hartu zuen, hala nola bizikleta martxetan eta Lemoizko zentral nuklearraren aurkako manifestazioetan. Bestaldetik Bizkaiko bertsolari txapelketa eta Ipar Euskal Herriko xilaba amaitu gabe geratu zireniaz. Urte honen hasieran behar luke hasita Nafarrokoak, baina osasun krisiak lehiak atzeratu ditu. 3 hitzorduak udazkenean egingo dira azkenean. Bilbozarra euskaltegiak antolatzen duen klasikoen irakurketa, jarraituak euskaraz argitaratutako lehen liburua izan du protagonista. Xabier Amurizak moldatu testua eta 200 lagunek irakurri dute liburua, tartean Ekinatorra Sagastik Hamaika Telebistaren ordezkari gisa. Besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurrutzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Agertzera nork eginen ordu hartan batirik. Mundu oro egonen da haien kontra jarririk. Zainduak ere ordu hartan oro egonen isilik. Juiak ere ezentzunen ezein ere otoik. Egun hartzaz horit iten otoi aragaberik. Nondirate egun hartan Jebengo jaun erregiak, Duke Konde, Marquez Zaldun eta Bertze jaun nobliak. Eta haien armadako gizon senduen valentiak. Ordu hartan baliako guti haien potentziak. Jurista eta teologo poeta eta doktoriak, prokurador, advokatu, juie eta notariak. Ordu hartan ageriko klarki haien maliziak eta guti baliako kautela eta parleriak. Aita zaindu kardenale apez eta prelatuiak. Berez eta ardioroz eman beharran konduia. Egun hartan handiena izanen da erratuia. Eta bardin juiaturen bandia eta xipia.